Olentzero Maitia. Aurten ere oso ondo portatu gara. Herri askotan jo dugu eta giro ederra sortu ere. Horregatik, eta horrela jarraitzeko, hauxe nahi ditugu. Instrumentu berriak, jantzi berriak, bolo gehiago eta batez ere, udaleko lokala dena gorde ahal izateko. Arratsaldeon, bi bandalariak. Ze polita, izkutitza Olentzen hori idazten. Eta are gehiago esango dizuet, badakit zer ari zareten idazten. Lokal bat nahi dezu ez, lokal bat eskatuko diazue. Baina zaltzen duten ekainen eskaerain. Baina haindik erantzunik ez dezue jaso ez da? Sentitzen dut, hori ez dago nire esku. Gixajoak. Jakingo dezu ez zuen egoera berdinean, beste 11 elkarte daudela. Ez zalte beraz ez lehenengoak, ez azkenak izango ere. Baina ez etxi! Zuen danborotxekin esnatuko ditugu eta.